Castillos que en los orígenes de la historia fueron solares de los parientes mayores de la Pobla. Con ellos, un monasterio, el de San Salvador de Urdax. Esa tierra está regada por el río Urdaxuri o Nivel, cuyas fuentes se encuentran en torno a las cuevas de Urdaxuri y Zugarramurdi. En sus orillas, comunas y aldeas como Ainhoa, Sempere, Ascani, Urruña o Siburu. La villa de Urdaxuri nació hacia el siglo XV bajo el dominio del monasterio de San Salvador. Su abad fue además señor de Urdaxuri y Zugarramurdi hasta su segregación en el siglo XVII. El monasterio de San Salvador fue inicialmente un hospital de peregrinos regido por canónigos regulares de San Agustín y a finales del siglo XII se integró en la orden premostratense. Len Bacén. Eliza zaharra hainan. Hila, 586ko suak errezuen dena, eta gero, pixkaka-pixkaka, komintu errezenion, pixkaka-pixkaka, elizin aldia etorri zen. Eliza kontratu entzuten, hila, 542an. Martin Bulano deitzen zen, argin batekin, jantzikoa, eta bortzurtez egiteko. Eta egin zuten, bortzurtez. Ibili zuen, pleitu izugarria, auziot izugarria eduki zuen, orduko abadea ekin, baita, 800 dukado sobera, kendu ziola. 800 sobera gehiezela, Elizaren historia hortan hasten da. Puska gero xaukoa da, 1600-1600 agertzen da, klaustro egiten aiziela. Juan eta Martin Miura, berako, burgaitzeko, arginak izaten ziren hau intzutena. Gostazitza joten, uste haino hauniz gehi hau. Zungilako, hiri arte apelidoko batek, aitzinatu ziren komentua idena. Hautenak, beren, eta fraile generala, orko izaten zen, Monasterio de la Vid, eta la retuertakoak izaten ziren, orburuzko, oak izaten ziren, ekin permisoekin. Uitek dazkigo, komentu honena, gero denak erreta ibilak izaten dira. Del antiguo convento, hoy queda la iglesia construida en piedra, el claustro y otras dependencias que han sido habilitadas para viviendas.
El núcleo de la población de Urdasubi fue desarrollándose al amparo del monasterio, cuya economía era muy pujante, gracias a propiedades como la ferrería y el martinete. Hoy, el canal que atraviesa la villa y que servía para proporcionar energía hidráulica a los martinetes, da al lugar un aspecto casi veneciano. Mila zortziento ita emeretzian, mendizahalen legeai, ta, dela gotz, ta, egin, ta, ekendu zizten fraileak, ta, gelditu ziren hauk, abandon. Ta, egon zien urte hauniz, nior nahi ez zituela. Ta, gero, saldu ziren peskaka, Parte batean bizitzen izaten data, bertzelen aur refektorio eta zien oitenak. Gero, bertze obreta ere mantziozten orko aparetetako harriak eta, hola, desina izaten da, komentua. La población actual de Urdasubi se reparte entre el núcleo de la villa y cinco barrios. En el de Leorlá se encuentran las famosas cuevas de Ikaburu, descubiertas en 1808 y que son atravesadas por el riachuelo conocido como Urchum. Desde Urdasubi, la carretera sigue la cubeta Sara Ainhoa para llegar a Zugarramurdi, localidad que también perteneció al monasterio de San Salvador hasta que, en 1667, obtuvo el rango de villa exenta. Uno de sus atractivos es la iglesia de la Asunción, construida a finales del siglo XVIII y que fue destruida en parte por los franceses y reformada a principios del siglo XIX. En su exterior se conservan algunas lápidas sepulcrales, una de ellas con un lauburo. Las cuevas de Zugarramurdi se asocian hoy más que nunca a la brujería. En 1610 la Inquisición procesó a 31 vecinos del lugar y condenó a morir en la hoguera a 12 de ellos bajo la acusación de brujería y de celebrar reuniones nocturnas llamadas aquelarres. Al finalizar el proceso, solo sobrevivirán 12 personas, 6 mueren en la hoguera y 12 por enfermedad. Hoy en Zugarramurdi aún persisten dichos y leyendas relacionados con las brujas. Bada historio bat, kontatzen duna, nola herriko jendeak beldur ziren sorginari, orduan sorginak leze inguruan ibiltzen zire gauaz, eta honezko jendeak gauaz debekatua zuten etxetik ateatzea horrengatik sorginekin ez topatzeko. Eta hemen leze ondoan dagoen baserri batean etxehundiko bordan bizi omen ziren aitatxi amatxi xahar batzuk, eta haiekin bizi zen neska gazte bat, berei laguntzen, eta ilunar batez arituat ziren leze ondoko landa batean lanean, eta apantziaz antzio omen zitzaioten aintzurra han lanean aritu ziren tokian. Eta orduan bidali zuten neska izuzuazi prisaka eta kartzezu aintzurura, meno muizaite, ja laester ilunduko du eta sorginekin kasuman. Eta dantzen neska, eta denbora pasa, eta ilundu, eta aski ilundu, eta han ja beldurtuak aitatxe eta matxura neskatu uratzela agartzen, eta han ja gau erdi aldean, amatxe eta aitatxe jantxe sukaldean aizila ja denetai pentsatzen, haitu hemen zen animaleko soindu bat, eta irrintzi bat, eta siminitik beiti, sukaldera lurreko surat, norbaitek bota zuen bereka antzia zuten aintzurra. Eta aditu ziren boza batzuk eraten zutenak, eguna egun askoen dako, baina gaua gau askoen dako, eta zuen neskatoa guretako. Neska etzen gehiago agertu, sorginek beretzat gelditu zuten. Siguiendo el curso del río Urdasuri o Nivel, se encuentra Ainhoa, una de las aldeas más pintorescas de Euskadi. Una única y larga calle flanqueada por hermosas casas de piedra de los siglos XVII y XVIII y que se han conservado milagrosamente hasta nuestros días.
Ainhoa tiene una historia llena de recuerdos. Desde los tiempos en los que estuvo bajo soberanía inglesa y los peregrinos que se dirigían a Compostela reposaban en sus casas, hasta el periodo de máxima prosperidad gracias al libre comercio, favorecido por los regímenes forales de Navarra y Lapurdi. En Ainhoa residen hoy artesanos y artistas de todo tipo que han optado por la tranquilidad del lugar para crear y vender sus piezas. Lemizian ibili naiz eskolan hiru urtez, hemen egaten da aprentizaja ikasteko. Eta gero joan naiz Frantziako itzulia pitiatein bidenar eta iriz-iri ikastea eta nausin etxean haituz lanean. Eta hain izikuta haituz, beti gauza difenta ikasten die. Ez da denetan laneko molde bera. Batean ibalitzen da eskerderak, bertzean sukaldeak eta gero Ibo bertzeatean ateak zer nahi denetai piskat. Denetai inez ikasten da. Lemizian hasi nintzen burrasun etxean lehiortik joatean. Eta gero lana banan onpuliki eta hemen indut hau berria. Eta bai badu hemen jala urte berriten izela. Eta lana badu gongi eta hala segitzen dugu. Ez hendik nahi dut hola tiki-tiki egon, langile batekin hola. Eta ne horre lanean izan. Eskuz hobea naiz ezin ez da bertzen banatzeko eta zeretzeko. Hainitzen makinak iten du, lemizion berdi eurra prestatu makinean nola. Eta gero berda eskuz finitu dena, lehondu eta uziak eta gero muntatzen da eta finizionea dena eskuz iteko lan da. Hina partidan dena makina ziten da. La gente de Ainhoa tiene una especial devoción a la Virgen de Aránzazu de Ainhoa. Su ermita es centro de peregrinación desde todos los rincones del País Vasco. Hemen artzain gazte batek ikusi omen zuen Ama Virgina eta arantzea loratu omen zen memento hartan, baina hor ezagutzen dugu historia bat, jadanik ezagutua aspaldidik, hori da Arantzazuko Ama Virginaren historia. Eta hemendik pila bat jende juten zen arat, baina gero muga hori itxi egin zen eta oztopo handia ziren pasatzeko, eta pentsatzen dugun norbaitek devozione hori nahizuela gorde hemen ere, eta holako zerbait gertatu zela. Artxiborik ez daukagu. Nola nahi, asko jendek eskatzen dute esplikazio hori, galde egiten dute, baina Ainhoako Ama Virgina zein da, eta bueno, santutegia da kapila txiki bat hemen mendian, gorasago, hori da, eta nola Ainhoa herriko eremuetan baita, Ainhoako lurretan edo mugetan baita, orduan naturalki jendeak Vox Populi, Vox Dei, esaten dena, herriak berak bataiatu du Ainhoako Ama Virgina. Hemen ikusten da kapila, inok ez daki noizkoa den, bi aldiz desegina izan zen, frantses irautza denboran behin, gero Napoleonen gerra denboran, eta hor bizi izan zen gizon bat, inguruko gazteri erakasten zuen, bai idazten eta bai irakurtzen. Eta gizon hori, bi aldiz ibili zen etxe-etxe Ainhoan dirua biltzen kapila hori berriro eraikitzeko. Desegin zutenean, bi aldiz, eta bi aldiz horrek diru pixka bildu. Eta oso maitatua zen gizon hori, 80 urte zituen hiltzenean, eta hori da hemen oroitzapen handiena. Parte esencial de la historia labortana es el castillo de Saint-Pé-sur-Nivelle. En 1609, este castillo fue escenario de un proceso de brujería que derivó en una auténtica masacre. El magistrado del Parlamento de Burdeos, Pierre de Lancre, llevó a la hoguera a más de 600 víctimas acusadas de brujería. Zertziren Pierre de Lancre-ren ikuspideak. Berezitasuna zen demonologoa zela. Egan nahi baita, debrukeriaz arduratzen zen, eta biziki interesatua hortaz. Eta berak debrukeriak edo zointokitan ikusten zituen, denetan.
eta liburu batzuk idatzi zituen, eta bat aipatuena, tablo de l'inconstance des mauvais anges et démons. Eta Euskal Herrirat etorri zelaik erran zuen euskaldunak bereziki aldakorak zirela. Eta liburu hortan agertzen da kapitulu bat, eta hortan erraiten du. Eta horien artean emazteak bereziki biziki aldakorak ziren, hizkuntza bitxi bat erabiltzen zuten, paganoak ziren, dantzan eta kantariz, eta emazteak podere aniz zituzten. Etxeko andereak, etxe nagusiak ziren, zeren senarra joaintet ziren Terranovarat, arrantzale, eta han 9 hilabete egoten ziren, beraz emazte horiek, etzien bat ere Pierre de Lancre horren gustokoak. Eta hola, arrastatu, presoarazi zitu ez dakit zenbat jende, emazteak beti, gehienetan, gizonak, apesak, aurrak, preso hartzen zituzten, eta bon, torturaz edo zoin gauza aitortzen zuten. Eta gero errearazten zituzten bizirik. Zeren behar ziren erre, beren baitan zuten debrua suntsitzeko. Eta azkenean hala ere jendeak hasi ziren kexatzen. Eta bereziki arrantzaleak. Arrantzaleak itzuli ziren memontortan, terrano batik. Eta jakintzutelarik ze gertatzen zen. Eta haini ziren, 5 edo 6 mila ziren. Eta armatu zuten Donibaneko portuan ikaragaizko borroka bat, torduan soldaduak eta pode apezpikoa, Bertrand de Chaus Baionakoa, kexatzen hasi ziren, ze gertatuko ote zen. Eta apezpikoak deitu zuen erregea, eranaz behartzela, urrundu Pierre de Lancre hori, eta bordelerat itzuli zen azkenean. Torduan, gelditu zen hilketa ikaragarri hori. En 1793, el castillo es destruido por las tropas españolas. Junto a sus ruinas, los actuales propietarios, el matrimonio Solórzano, regenta un taller de alfarería. Nous avons un atelier de poterie ici depuis 1970, ce qui fait déjà pas mal de temps. Et à ça, j'ai adjoint de la sculpture depuis pas mal d'années. J'ai nommé cette sculpture le repos de l'athlète. En fait, il est difficile de trouver des noms pour une sculpture et beaucoup se contentent de mettre un numéro. Pour les poteries, depuis plusieurs années, nous faisions les métiers d'art à Paris et depuis plusieurs années, nous exposons uniquement ici. Nous avons une clientèle qui revient régulièrement. Par contre, pour les sculptures de mon mari, j'expose, je fais cette petite galerie ici qui n'est pas une vraie galerie puisqu'il faudrait vraiment tourner autour de chaque pièce et je le fais pour que les gens qui viennent pour la poterie puissent aussi voir les sculptures de mon mari. Dicen que fue el hijo de un artesano de Sempere de apellido de Iturbide y conocido como Ganchiqui, muy aficionado a la pelota, quien inventó la chistera. Sin embargo, hasta hace pocos años, los mejores fabricantes de chisteras no se encontraban en Sempere, sino en la vecina Ascain. Allí viven los Ordoqui, una dinastía de cesteros cuyos orígenes se remontan a 1846. Es uno de los pueblos de Lapurdi que más ha crecido en los últimos años, debido sobre todo al turismo. Ascain da beraz herri txiki bat zen eta orai ari da gotortzen, baina beti nahi dugu txiki gure uste segurik herri txikiko espiritu edo arimarekin. Azkeneko zentzuan edo kontaldian, orai dela 4 urte, baziren hemen 2.672 arima. Hemen arima egiten dugu. Eta azken aintzineko zentzuen arabera, 185 goititu gare. Niretzat gehiegi baita. Nahioko bainuke,
lehengo neurri berian gelditu baritz gure herri polita. Zori gaitzez, Aida ahonditzen, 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 eta kanpotik etorri hainitzekin, eta eskuara galtzen, iten du borroka bakotxak gure alde, aldugu bezala, baina ondorioa hor dugu, beti gerota gutio, ehuneko gutio. Hori eskuararen zat, hemen biziren jendien zat. Gero nola bizi zangen leheno eta orain nola bizi garen, hoi bertzeita leheno, hau dena laborantza zen, edo askuntza, ardi askuntza bereziki. Potokak ere bai, eta demora hartan baziren ere betizuak. Betizu, hainitz bazen zokautan, biriatutik saraino, hainitz. Eta gero bazen, argi lana, menditik argi ateatzen, eta argi txikiak egiten, eta argi zizelatzen. Hortan, hainitz lan ateratu da, eta hainitz diru sartu da herri untan. Gero, bertze ba, gauza bat, hainitzek ez dakitena, azkaine izan da, famatua ur laneri buruz. Hemen iten ziren gehieneko untziak, neurri bat hartio, zen ta ibaia txikia baita, eta kalak, untziak sartzeko, araberako txikiak. Baina famatu atzien azkengo zurginak. Egan nahi baita, ibaia txikiunek, la nivel erraten dute frantsesez, guk erraten dugu ur da zuri edo ur ertsi. Horrek hainiz diru ekarri du. Ta gero hasi zen, ne aurrian, edo lehen txagore, ni horretzen ez ne aurrian, turismo ederra bazela, turismo gutxi baina aberatsa. Horretzen ez, inglesak beren galtza bitxieiekin, galtza inglesak egiten behitzuten orduan golfian eta hitzeko, horretzen ez, tikitikian hitzelaik, aberatsatzen oto ederrak, hemengo biru hotel soragarritan bizi ziren, urtian pasatzen zituzten biru hilabete izi, hemen, hori zen egiezko turismo aberatsa dirua ekartzen zuen, eta etzunten gure arraza edo gure hizkuntza etuten zinkintzen, zen eta ez ziren gurtzatzen zirelarik, entzaiatzen ziren gure izpitua eta gure narimaren konprenitzea, eta batzuek ikasi dute eskolaz mintzatzen. Zonbeitek ere, ez bakarrik batzuek. Eta behaz, denbora goxua zen. Ja, gero, ergeldu da eta errotu da turismoa. Orain, masaka heldu da, bi, lau, bortz, amari argazki hartzen dituzte, bai erizan, bai plazan, eta partitzen dire. Eta erganez, azkaine ezautzen dugu. Eta ez dute zainen, azkaino plaza behikolpeaten handute, eta ire zaire abiatu. Eta denako da dide. Eliza izana, Eliza guztiak bezala egine izan da, edo gehiena bezala egine izan da, bizpeiru mendetan, batian altxatzen zuten, bertzean zabaltzen zuten, bertzean luzatzen zuten, bertzean dorri ematen zuten. Ja, hau azkeneko aldaketa handiena izan duena da 17. mendearen hastapenean. 1618an zuten orduan irekitze edo inaugurazioa egin. Eta 17-18 urte honetan, gu hemen errikotxe honetan kargudun sartuz geroztik, egin dutuko lan handiak. Dena berritu dugu, bai gaina, bai asentuak, bai jendea gizonak hor dautzin galeriak, txorarrizko lana eginda, Frantziako edo Akitaniako jakintxun handien egalazpian eta eiek zainduz. Se encuentra el castillo de Urtubie. Este castillo fue el solar de los señores de Urtubie, barones de la corte del vizcondado de Lapurdi, cuyos orígenes se remontan al comienzo del siglo XII. Luis XIV concedió el título de administrador de Lapurdi a Salvat de Alzate, señor de Urtubie, título que desde 1572 perteneciera al señor de Sempere, Leonard de Copen. Esta fue la causa de las disputas entre ambas familias y la que originó el enfrentamiento entre los Abel-Churiz, o blancos, partidarios del señor de Urtubie, y los Abel-Gorriz, o rojos, partidarios del señor de Sempere. Martín de Chourio, notario de Ascañe, encabezaría el bando de los rojos. Abel-Gorriek, arrangoitzeko gaztelua oldartu zuten, gero joan ziren sokoko gaztelurat, eta han kanoiak hartu zituzten, eta joan ziren ustaritzeko presondegirat, eta ateak hautsi, eta handik libatu zituzten beren lagunak. Bon, biztan da hori zela onartua izan, eta erregeak berehala deitu errantzuen, bertzela, Marten de Xuri hori preso saharazi.
eta joan ziren soldaduak, eskainerat, eta antziren Marten de Surion lagunak, arma eskuan. Rodan zer egin zuten soldaduak berriz Baionarat itzuli, eta orduan hasi zen egiazko gerra zibila. Batzuek bertziak bezain basak. Eta urtean ez gertatu zen, eta azkenean gerla hori bukatu zen Marten de Surion hiltzelarik. Eta salbat, urtubiko salbat izan zen irabazle. Eta orduan bukatu zen hori, gerla bukatu zen. En 1513, el castillo fue testigo de la firma del acuerdo por el que la Alta Navarra y todo el distrito de Don Iván Igarazi se incorporó a Francia. Urruña es una de esas localidades vascas que alternan la mar, la campiña y la montaña. Fueron los de Urruña quienes construyeron como alternativa a Siburu y Don Iván Eloitzune el puerto y fuerte de Socoa. Ascaña han sido excelentes marinos, capitanes, corsarios y pescadores de bacalao. Los navíos labortanos surcaron, por ejemplo, las aguas de Terranova hasta bien entrado el siglo XVIII. En la hermosa bahía de Loitzune desemboca el río Urdasuri como un triángulo, en cuyos vértices se encuentran Don Iván, Siburu y Socoa. La antigua tradición marinera de estos lugares tiende a extinguirse a favor del turismo y los servicios. El aspecto fiero del fuerte de Socoa, baluarte en otro tiempo contra piratas e invasores, se ha convertido en un atractivo más y en una referencia para el navegante que se acerca a la costa vasca.